misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin bezagun otoituz. Jangoiko bat guztiuna, emaiezu zure federunei, bere egintza honekin, Kristoren bidera ateratzeko gogoa, egunen batez, haren eskuinaldean jarririk, zeruko erreinua iritsi dezaten, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi eta gizaldi eta gizaldietan. Jeremias profetaren liburutik. Begira, badatoz egunak, dio jaunak, eta egun horietan beteko dut, nik Israel etxeari eta Juda etxeari emandako hitza. Egun haietan eta ordu hortan, legezko muskil bat sortaraziko diot Dabiri, eta eskabidea eta zuzenbidea ezarriko ditu lurrean. Egun haietan, Juda salbatuko da, eta Jerusalenen lasai biziko dira. Ona, herriari emango zaion izena, jauna gure zuzentasuna. Jaunak esana. Kanta jaunari, lur guziak, egin alaitxo haren naia. San Pablo apostoluak Tesalonikarrei, senideok, jaunak gehitu eta ugari dezala, zuek elkarrentzat eta denontzat duzuen maitasuna. Ugaria den bezala, guk zuentzat dugun maitasuna. Horrela, sendo ditzala berak zuen bihotzak. Jesus gure jauna, bere santuekin etortzen denean, santu eta esankizunik gabe aurkez zaitezten. Gure aita jainkoikoaren aurrean. Azkenik senideok, eskabide hau egiten dizuet Jesusengan. Ikasi zenuten nigandik, nola bizi jainkoikoari atsegin emateko. Egin beraz, hala eta jarrai hortan aurrera. Badakizue, guk Jesus jaunaren izenean eman genizkizuen erakutsiak. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zantzuak izango dira eguzkian, ilargian eta izarretan. Estu ibiliko dira lurrean herrialdeak, itsasoaren orruz eta uhin indarrez zoratuta. Gizakiak arnasari gabe geldituko dira. Munduari gainera datorkionaren beldurrez. Zeruko indarrak ere dardaratuko baitira. Orduan ikusiko duzue, gizonaren semea indartsu eta hiltza handitan etortzen odei batean. Guzti hori gertatzen hasten denean, zuti zaitezte eta jaso zuen buruak. Hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Egon erne, ez bitez moteldu zuen bihotzak, ordikeriaz, mozkorkeriaz eta bizitza ontako kezketan. Ez bekizue egunura ustekabean gainera erori. Sarea bezala eroriko baitira lurrean bizi diren guztien gainera. Egon bada beti erne eta egin otoitz. Etorri behar duten guzti horiei ies egin ahal dezaiezuen. Eta zutik egon lan zaitezten gizonaren semearen aurrean. Jaunak esana. Bi hitz bakarra, abendualdiko lehenengo igande honetan, Jesusen etorrera hartzen dugu gogoan. Jesus badatorrela, itxaropen horrekin gainera, gure bihotzean Jesusen etorrerak halako itxaropena, halako poza sortarazi nahi baitu. Eta alde batetik, bere etorrera historikoa gogoan hartzen dugu.
lau astez, prestatuko gera, egu berriak modu kristauean eta fededunean bizitu ahal izateko. Baina bestetik ere gogoan hartzen dugu etorkizuneko etorrera. Jesus berriz etorriko dela gaurko evangelio hontan entzun dugu bezala. Eta horrek eskatzen dugu batez ere erne eta otoitzean egotea. Ez du esan nahi, erabat hontan egon behar dugunik, baina bai erne egon beharra daukagula. Gogoan izan da hori, hau da, jakitu izanez, mundu hontan ez gaudela betiko eta mundu hau ere ez dela betiko. Eskatzen dugu bada gure jangoikoari abendualdi honek espiritualki gure fede bizitzan, gure kristau izaeran mesede egin dezaigula. Shri
diren, izan diren santuekin, haiekin batean, gure zentzako Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jangoiko guztidun hori Espiritu Santuarekin batean, oso eta hiltzak guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure eta zeruetan zerana, santu izan bere zure izena, etor bere zure erreinua, egin bere zure naia zeruak bezala gurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorunei markatzen digun ezkero, eta ez guten talde eman, baina atera gaitzazu gutzetik. Atera gaitzazu jauna gaitzu guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain daudela. Zure erezuerregetzat, zure erusketen darra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esamada apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasona, errege bizi goizela, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren bildotzat zukentzen bezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotzat zukentzen bezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotzat zukentzen bezu munduko pekatua, emaiozu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotzat, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina sartzazuiz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoin. Hon egin dezaigula jauna orain ospatu dugun